Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur, monomioak ikusiko ditugu. Bideo honetan, monomioen adibide bat ikusiko dugu. Gogoratu aurreko bideoan, nola egiten dan ariketa hau eta monomioak zer dien ikusi genituela. Beraz, lehendabizi gogoratuko dugu apur bat, zeintzuk dien monomio baten zatiak. Lehendabizi zinua, bigarrena koefizientea, esango genuke dela zenbaki natural bat. Gero zati literala, eta azkenik eksponentea. Gogoratu, zati literalan beste aldagai, beste aldagai nahi ditugun jarri ditzakegula. Adibidez, hemen ikusten dugunez, 3 aldagai ditugula, jarri ditzakegu 5, 10, 6, gure eguna. Beraz, adibide honekin hasiko gara. -3, b berriru. Zinua, zein da? Negatiboa. Koefizientea, 3. Zati literala, b. Eksponentea, 3. Gradua, gogoratu, gradua zer da. Zati literalen eksponenten batuketa. Hemen zati literal bakarra dugunez eta eksponentea 3 denez, gradua berri izango da. Beraz, 3. Zazpi, m berbi, w ber zazpi, i ber lau. Zinua, ez dugunez ez ebez ikusten, gogoratu ez dugunean ez ebez ikusten, positiboa dela esan gure dau. Koefizientea, zazpi. Zati literala, m, w, i. Eksponentea zein izango da? Bi, zazpi eta lau. Bi, zazpi eta lau. Eta azkenik gradua. Gradua zer da? Hauen eksponenteen batuketa. Beraz, zazpi gehi lau, 11. Gehi bi, 13. Isa ber 5. Berdin, zinua zein da? Ez dugunez, ez ebez ikusten, positiboa. Hemen izango litzateke, holan. Koefizientea zein da? Ez dugu ez ikusten, baina gogoratu. Hau, gauza bere izango litzateke, jarriko bagenu bat, isa ber 5. Baina normalean, hau ez dugu jartzen, dakigulako bat bider zerbait gauza bere hori dela. Beraz, koefizientea kasu honetan bat izango da. Zati literala, isa. Eksponentea, 5. Eta gradua, zati literal bakarra dugunez, 5 izango da. 6, i berbi, isa, i ber 5. Hemen ikusten dugu, bi hauek berdinak diela, i dugu. Beraz, kasu honetan zein izango litzateke? Gogoratu, hau egiteko eksponenteen propietateak jaki bat dituzuela, eta oinarria berdina denean, eta biak biderkatze daudenean, egiten duguna izan behar da. Bi, gehi, 5. Berdin, i ber zazpi. Gogoratu, hau eta hau gauza bera dela. Eksponenteen propietateak jaki bat dituzue ondo. Beraz, zinua zein da? Hemen ez dugunez ez ikusten, b, positiboa. Koefizientea, 6. Zati literala, jarri dezakegu, i, isa, i, baina bi hauek berdinak die. Eta hemen ikusi dugu, hau eta hau gauza bera dela. Beraz, zati literala zein dan, isa, i. Eksponentea, bat eta zazpi. Eta gradua, bi hauen batuketa, 8. Azken adibideakin, 105. Berdin, zinua, positiboa. Koefizientea, 105. Zati literala, i. Eksponentea, hemen ez dugu ez ikusten, beraz, bat. Eta azkenik, gradua, eksponenteen bera denez, bat bebai. Beraz, hau izan da dana. Mi esker ikusteagatik, eta goratu, sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.